Udala izan da koordinakundearen bidelagun ibilbide guzti honetan, 25 urte hauetan. Harreman horri esker izan zen kontratazio bat, eta baita ere lokal bat eukitzeko aukera. Eta bertan egoitza horretan bileraketa egiteko aukera hori, ez? Eta pixkanaka errotzez joan zen, eta handik 2 urtetara hitzarmena sinatu zen. Lankidetza aldatu da 25 urte hauetan, ziurrenik pasagarelako eredu asistentzialista ditzen zen batetik eredu eraldatzaile batetara. Eta hor, ziurrenik aldaketa nabarmenetako bat izan da emakumeen alduntzea, ekitatea erdigunean jarri dela. Eta hori gehi sektorearen profesionalizazioa azpimarratuko nituzke. Eta horrekin batera, administrazioen burokratizazioa. Koordinakundea bezalako sare bat gune bat izatea oso garrantzitsua da. Gure aniztasunetik azkenean elkarlana egiten dugu, indarrak batzen ditugu, beste mundu baten aldeko proposamenak egiteko, eragina egiteko instituzioetan, eta azkenean garapenerako lankidetza eta hezkuntza lehen apostua aurrera eramateko. Pues para mí la coordinadora es un espacio de encuentro, de diálogo y de debate entre las ONGs, un espacio donde construir juntas un mundo más justo e igualitario. También creo sinceramente que la coordinadora de ONGs permite que hagamos una mayor incidencia política y social y aquí en Guipúzcoa creo que también es un espacio amigo, un espacio que gracias al esfuerzo del personal técnico y las ONGs se ha creado un clima especial y podemos luchar juntas, a pesar de ser muy diferentes, por un objetivo común. Espero duguna harreman hau aurrerantzean jarraitzea, beste 25 urte gehiago, eta 50 iristen garen, eta izan dezala orain artekoa bezala, ez dugu besterik eskatzen.